ideiak saltzen dizkigu mei. Ze ideia eta ze porro. Eta ez egan ez dira ideia saldu. Saldu, eufoniak, horixe bai importantea dela. Eufonia. Eufonia da azken batean, hizkuntza batean, zen zuten dan ondo, eta kakofonia zen zuten dan gaizki. Ideiak etiketak diranean. Oso horreiz pasatzen naiz talde batetik bestea. Ideiak baldin badira benetan geure barruan mamitutako zerbait. Orduan ez da horren erreiz pasatze bat bestea. Era bat ezberdina da. Eta kantetan eta gauza guztia beten igualtxo. Bueno, hasteko eta behin, nabarmendu beharra dago, Peter Ransorenari elkarrezketa egin eta txistolari bandatzen ez jartzea, detaile bat izan dela, eta ikusten duzu basilikak badula bere estetika propioa, eta tira, niri bintzat jakimina sartu zaite, Peter Ransorenaren elkarrezketa hau osorik entzuteko, baina aurrerapenean, hauxe da ekarri digutena, batetik eufonia, eta ideiak nola transmititu, aurrak aipatzen ditu, besteak beste, baina nola transmititzen edo zenolako eredentzia uzten diogun gizartari, eta bestetik kakofonia. Alegia, akaso, sare sozialak, kanpaina ezberdinen burrumbak, zerbait ona ateratzen dugu guzti honetatik, ze badirudi gaizki esaka, kritika, eliskarra, enfrentamenduan, izu baino gehiago edo gutxiago, aspiratu nauzu, botera harremanak, zaintza gutxi, tira, kanpaina honetan oso argi ikusi da, ez? Soinua ateratzen saiatu dira inondik inora, ideiak ez agerian usteko, ez? Kakofonia bat egon da, ez dutelako nahi herritarrek hausnartzea benetan inportazitzaien gauzari buruz. Nahi iruditzen zait Peter Ransorena badula adina bat, nahi duena esateko, eta maskararik gabe, sodur gorri gabe, txisturik gabe, uste dut izan daitekela pertsona bat, ikusi dugula maskara ezberdinekin eta bera ezagutzeko aukera politia. Tira, bukaera honetan, galdetu nahi nizuen, lehenera aipatu dugu, dakigu bai Fresnedo ziurrenik EHZ-etan izango dela. Aizue, EHZ-ak badauka balio bat, kaso honetan eufoniarekin lotura izan dezakena, ezta? Badu gaitasuna ez muga bateko zein bestekoak batzekoa, baizik eta bestelako mugak gainditzeko aukera ematen duen espazio bat, ez bakarrik Coca-Colaren marka ez dugula ikusiko, baizik eta bestelako markak ere nolabait kanpo uzten dira, eta espazio aske bat, irisarrin, ez pentsa, jende ez da bilutxik elkartzen edo denekin enroiatzen galakako festa horietan bezala, edo bai, akaso berrikuntzaren bat izango eta, bai, mera oso interesarria. Baina niretzako EHZ-aren esperientzia, badaka biluztasunarekin zer ikusia eta da ondorengoa. Junginan, udaleku ibiltari batzuetan 15 urte genitula, eta lehenbiziko parada zen EHZ 3 egun. Markatu hori ze udalekutan zen, nola galdu genuen? Lasarteko... Gure garaietan zen. Lasarteko, ezakite Euskal Udalekoa, jakunek antolatzen zituen, Euskara Elkarteak antolatzen zituen udaleku ibiltariak. Honek etxokan, somotoko laguntza berbera etxokan, ezta? Hasi genuen, hasi genuen eletan, zan garai hortan, eta bukatu genuen Elizondon, izan zen tremendo. Eta lehenbiziko 3 egunak pasa genituen aneletan, zea lanak egiten, voluntario lanak egiten, ez? Eta tokatzen zegoen komuna garbitza eta bar. Eta 15 urterekin ere lehenbiziko esperientzia, gero beste toki batzuetan egon da, eta gainera oain, beste gogoeta batzu daude horren gainean eta hola, baina lehenengo aldia dutxa mistoak zeudena, gaina gogoratzen naiz, toldo gigante batean urtxorrota diferenteak eta denok biluzik berdin du nolakoa zen zure gorputza, izan zen 15 urterekin, konstienteki esan nahet, 15 urterekin EHZ-etan. Eta guretzat izan zen, nik ustet, markatu gaitun esperientzia bat. Udaleko horiek eta momentu hori zehazki eta esan nahet, onerako eragin digun esperientzia bat. Eta batzutan etiketarik gabe, norabide argi dagoenean, zenbat gauza egin daitezken aldaketaren alde, ez? Beste batzuek jartze dizkiote antolatze dituzten jaialdi, ekitaldi, mintegi, ez dakiz zer jartze dizkiote izen ponposoak, eta bere gai horren inguruan bueltaka aritzen dira, baina ez da benetako aldaketarik ikusten. Eta hauek izena ponposorik gabe, Euskal Herria zuzenean, baina aldaketaren alde. Ez dalako musika bakarrik, badalako
bizitza ulertzeko modu bat, eta pentsatzen dut beste batzu duten titulirik gabe gehiago egiten dutela. Tira, EHZ aipatzen genuela. Maiderrek aipatu digu, Gaztetako lehen harremana EHZ-arekin egia da, Ipar Euskal Herrian berezikin, ez eta Hego Euskal Herritik gazte asko joaten den, txandak egitera eta beste, bada nolabait Ipar Euskal Herriko harrobia eta harrobi nahiko askea. Ibai, zer erantzi nahi diozu? Bai, nire iruditzen zait oso proiektu interesgarria, batez ere ikusita Euskal Herrian bestaldean ez, beste muturrean ze festivale bai antolatzen den. Garai beretsuan. Bai, bueno, ez dut aipatuko ere egingo izena. Nik lan egin dut, EHZ-etan, batez ere, indarkeria matxistari ez, edo, bueno, horren prebentzioaren lanketarekin lotuta gizonekin eta kriston jarrera dago, kriston balioak eta bada borroka aurrera emateko modu bat, baina beste zantzu batekin, ez? Eta hori interesgarria da. Ze beti borroka moldeak eta olako proiektuak beti nolabait hegoaldeko ikuspegi horretatik ikusteko eta irakurtzeko eta praktikan jartzeko aukera eta ohitura daukagu, baina iparraldean bai badago. Ondo baderitzozue, gaur EHZ-aren azken irudi hauekin agur esango diogu gure ikusentzulei, izan ere honezkero kartela itxita dago, jakin nahi baduzue, EHZ-etan izango diren musika talde, antzerki, bestelako ikuskizun, bilkura, mintegi, ariketa nudista, edota komun organiko, hori ez dugu aipatu, ze hori ere bada nahiko morbosoa, akaso inoiz praktikatu dezuenarentzako, tira. Guzti hori EHZ-etan, eta gure bertan izango gara beste urte batez, irudi horiekin agur esango dizuegu, eta agur esango dugu baita ere, gure lantaldeko kide Maitei, mila esker miren, Maider, Ibai, datorren astean ere hemen izango gaituzue, eta nahora ere bai, ez ahaztu, gure rubia bueltan izango dela, eta gainerakoan egunero, kolpez kolpe antenatik albistegera izango duzuela iluntzetan, eta nahi eran ere bai beraz sartu kolpez kolperen sare sozialetan, Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, eta hor aurkituko gaituzue. Bueno, eskerrik asko, beste bain ere, hor bestala intzateatik. Zutan erretzeko bihotza kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi.